hartuko duguna da errefuxiako boltsak, bai, zen hemen botatzen duguna ia gehiena birziklatu daiteke. Ditugu errefuxiatik boltsa batzuk, eta orain ikusten ari gera, berez, errefuxian botatzen dezuen zaborra, ea ondo bereizita dagoen edo ez. Orduan, hau da ikusteko, gure esku dagoela ondo berziklatzea edo ez. Bale? Orduan, guk etxean ondo berziklatzen badegu edo ondo bereizten badegu, eta behar dan edukiontzira botatzen badegu, berziklatu daiteke. Errefuxiara botatzen badegu, ez. Bi boltsetatik atera ditugun gauza guztiak berziklagarriak dira. Janaria, edo materia organikoa, kable bat, kartoia, papera, ontzi harinak. Bueno, berez, errefuxiara bota liteken bakarra platera hau da. Dena nahasten baldin badegu boltsa batean, boltsa honetan bezala, bale? Materia organikoa usteltzen hasten da, eta plastikoak, papera, kartoiak ondatzen joaten da, bale? Eta ez da oso erresa hori berziklatzea. Orduan, saiatu behar gera etxean ondo bereizten. Sukaldeko papera zer da? Papera edo organikoa? Organikoa! Organikoa, bale? Normalean egoten da janariarekin zikinduta. Hau konposatzen da, bale? Deskonposatzen da eta egin daiteke konposta. Beraz, organikora botako dugu, bale? Hau dira brikak. Hau da ontzia, bale? Hemen dago, barruan dauka zilarra, plastikoa eta kartoia. Berez, nora bota behar dugu hau? Horira, oso ondo. Bale? Materia organikoarekin zer egiten da? Komposta, bale? Komposta da, gero landareak ongarritzeko erabiliko deguna. Kristala eta beira berdina da? Vidrio! Antzekoa, pero ez. Bale, kristala ezin da berziklatu. Beira, bai. Ikusten badezute edukiontzi, forma daukan edukiontzertan jartzen du. Solo vidrio, beira bakarrik. Badaude edukiontzi batzuk arroparentzat, ezta? Eta arropa berrerabili badaiteke, berrerabili egiten da edo berreskura egiten da. Zer egin behar da medikamentuekin? Berez, farmazira bueltatu behar dira. Naiz eta hutsa egon, farmazira bueltatu behar dira, bale? Farmazian badaude berrerabiltzeko izena du punto sigre. Zer da errefuxa? Errefuxa dia pardelak. Bai, ezta? Bale, hau da errefuxa. Kristala. Bale, oderontzia normalen kristalezkoak dira, kristala errefuxa da. Barruko zuen, ilargi bekie.